Bueno, ba, uste konklusioak partidoztian itzen gauen nahi izan ziren, ez? Uste dut, ekipua ba, esala ondo hasi partidue, lehoko amaz minutu eba, bueno, bai izan zela gubaino, pentsu da gubaino gixau, euren eskumako egala asko sartzen zan erdira eta igual ez gaun espero superiorari, numeriko harri kanpoen, baina gero pentsu da dut, praktikamente euren bigarren gol arte, ba gixau izan ditzela, ez? Bai aukera aldetik, bai posesio aldetik eta euren zela izan jolastu gara praktikamente ba, isa partioana, ez? Argi dau, golak eurak sartu zeuela eta partio eurak eurien zeuela eta puntua bai. Baina bueno, hori uste dut ala ere, gero bai, bigarren golostien, ba, partidua soratu inzan, eta ja, ez gauen jende gutxikin defendiuten gauen, eta ja, ba, praktikamente, ba, danakin fangintzen ez, baina bueno, hori da proban ere nire irakurketie. Ez, nire ustez alarma gorri bat ez da. Egisa da ez dugula etxetik kanpo punturik atera eta argi da datuak hor da zela eta zenbakixek hor da zela. Gustoko baten ez, bo, nire bintzat ez naz geratzen, argi da puntua bakarri balixo bila, baina uste dut erak da zela galtzeko eta gero partidua otzien aztertu inbida ez. Uste dut Bartzelonako partiduak enduta ez gara izan beste ekipua baino gutxi dago partioko momentu askotan, ez? Azten da, aztertzen eta Mallorcako partidue, ba, bueno, ba, igual ez gauen ukio aukera garrantzitsuena, baina ez nintzen izan eura baino gutxi dago. Valentzia Levanten kontra besta, eta aurreko zapatuen eustez besta. Argi hau puntuak ez dugula atera, baina uste dut era ezberdin gala, ez? Zer dan jakin da gero, ba lasaio, ez? Hasiera baten, ba, ba, sentsazio txarra nitun, zinun hankapriatu. Eta hain momentutan, ba, saizu bezala jakinda, ba, bueno, ondo, uste gu ez dela askorako izango, eta ba, ondo jartzeko prest. Zure momentuan beraz ez duna baino gutxiago izan? Bai. Momentuan, ba, ostra, larritu nintzen, ez zinun hankapriatu, eta esaten, ostra, hau pixkate fuerte izango da, ez, golpe fuertea. Baina, bueno, pixkanaka hobetzen dihoa, igande, eusia, larun batetik honea, ba, hobeto sentitzen naiz, eta, bueno, hon ikusi behar da ez, evoluzioa.